Durangon izan da gaur Nahiaren bira. Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da Nahia, eta maite dugun Bizkaia eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak biltzen segitzen du Euskal Herrian barrena. Doako euskalduntzea bermatuko duen herria da gure Nahia. Energia trantsizioa egingo duen eta efizientzia energetikoa lagunduko duen herria da gure Nahia. Kalitatezko lehen arreta bermatuko duen herria da gure Nahia. Euskal Herria, Espainia ez izatea da gure Nahia. Kalitatezko hezkuntza sistema izango duen herria da gure Nahia. Eta espazio berde gehiago izango dituen herria da gure Nahia.